Egingo dugu bideo honetan 257. orrialdeko 7. ariketa. Bertan, saltzen da dado bat botatzen dabela eta bat edo bi zenbakia ateratzen bada, lehenengo urnatik bola bat ateratzen dugu. Baina 3, 4, 5 edo 6 zenbakiak ateratzen badira, bola aterako dugu bigarren kutxatik. Orduan eskatzen digutena da lehenengo eta behin zuhaitz diagramako probabilidadeak osatzea. Lehenengo faseko probabilidadeak osatuta daude, guk osatu behar ditugu honek. Eta oso erreza da, ezta? Hemen bola berdea ateratzearen probabilidadea zein izango litzateke? 6 zati 10. Zergaitik 6 bola daudelako berdeak direzenak eta guztira 10 bola ditugulako kutxan. Bola gorria ateratzearen probabilidadea 3 zati 10. Bola beltza ateratzearena 1 zati 10. Eta horrela, joango ginateke probabilidade guztiak osatzen hemen agertzen da moduan. Ez du galdetzen, baina argi izan behar dugu bi gertaera hauek menpekoak direla. Menpeko gertaerak dira, menpekoak. Zergaitik, begira. Hau argita garbi ikusten da, adibidez, bola berdearen kasuan. Bola berdearen probabilidadea zein da? 6 amarren edo 2 amarren segun eta zer atera dugun dadoan. Hemen argita garbi ikusten da, dadoan ateratako emaitzak bolaren kolorearen probabilidadea baldintzatu egiten duela. Orduan, horrelako gauza bat gertatzen denean esaten dugu bi gertaerak direla menpekoak. Elkar eragiten direlako. Bola berdearen probabilitatea aldatu egiten da segun eta ze emaitza atera dugun dadoan. Hau argituta, bagoaz eskatzen diren probabilitateak kalkulatzera. Eskatzen da lehenengo probabilitatea, izango litzateke 3, 4, 5 edo 6 ateratzea eta bola gorria ateratzea. Hori zelan adierazten da ebaketaren bidez. Orduan, ebaketa dekogunean badakigu bi probabilitate hauek biderkatu egin behar ditugula. Orduan, biderkatu behar dugu 3, 4, 5 edo 6 ateratzearen probabilitatea bider bola gorria ateratzearen probabilitatea. Baina kontuz, bola gorria ateratzearen probabilitatea bakarrik ezin dugu jarri. Bola gorria ateratzearen probabilitatea izan ziteken hau edo hau. Baina gu, lehenengo 3, 4, 5 edo 6 atera dugunez, hartu behar dugun probabilitatea izan behar da hauze. Orduan, jarri behar diogu baldintza. Hau da, bola gorria ateratzearen probabilidadea jakinik dadoan 3, 4, 5 edo 6 atera dugula. Orduan, egingo dugun biderketa izango da 4, 6 bider 6 amarren. 6 amarren. Orduan ematen du 4 amarren edo zati bi egiten badugu dana 2 bosten. Jarraitzen dugu. Hurrengo probabilidadea izango litzateke, bola berdea ateratzearen probabilidadea jakinik dadoan bat atera dugula. Dadoan bat atera badugu, egoera honetan egongo ginateke, orduan egoera honetan bola berdea ateratzearen probabilidadea 6 amarren da. Eta jartzen dugu 6 amarren. Simplifikatuta 3 bosten. Bola gorria ateratzearen probabilidadea jakinik dadoan 5 atera dugula. Dadoan 5 atera badugu, bigarren kutxan gaude. Eta hemen bola gorria ateratzearen probabilidadea da 6 amarren. Orduan 6 amarren. Simplifikatuta ematen du 3 bosten. Eta azkenik, eskatzen digute dadoan 2 eta bola berdea ateratzearen probabilidadea. Hau izango litzateke ebaketa, beraz biderketa. Hau da, dadoan 2 ateratzearen probabilidadea bider bola berdea ateratzearen probabilidadea jakinda dadoan 2 atera dugula. Hau oso garrantzitsua da, zenik baldintza hau jartzen dodanean badakit hemendik bideratu behar nazela eta bola berdearen erabili behar dodan bola berdearen probabilidadea dela hau. Eta ez hemen behan daukadana. Orduan, dadoan 2 bat ateratzeko probabilidadea zein da? 1 zeiren, 1 zeiren.
eta bola berdea ateratzeko probabilidadea jakinda bi atera dudala lehenengo dadoan, izango litzateke 6 amarren. Orduan, bider 6 amarren. 6 eta 6 badoaz, geratzen zaigu bat amarren. Bueno, kontuz hemen. Batan batek seguru pentsatu duela hemen bat zeiren jarri beharre bala bi zeiren. Zergaitik, hemen agertzen zaigulako bi zeiren. Baina bi zeiren ez da bi ateratzearen probabilidadea. Bi zeiren da bat edo bi ateratzearen probabilidadea. Bai? Bat, jartzen dudan ondo. Bat edo bi ateratzearen probabilidadea dala hause. Bat edo bi. Eta bildura daukagunean egin behar duguna da batuketa. Hau da, bat ateratzearen probabilidadea gehi bi ateratzearen probabilidadea. Bat zeiren gehi bat zeiren berdin bi zeiren. Horregaitik ematen digu hemen bi zeiren. Vale? Baina niri hemen ez didat eskatzen momentu bat. Orain ezin dut hau atzin du. Niri hemen ez didat eskatzen honetaz hastu, Ez didat eskatzen bat edo bi eta bola berdea ateratzearen probabilidadea. Bai, hau ez didat eskatzen. Eskatzen didatena da bakarrik bi ateratzearen probabilidadea. Probabilidade hau da bat zeiren. Bat edo bi ateratzearen probabilidadea eskatuko balute, orduan bai, jarriko neban bi zeiren bider bola berdea ateratzearen probabilidadea jakinik atera dudala bat edo bi, 6 amarren. Orduan bai, izango litzateke bi amarren simplifikatuta bat bosten. Baina ez da kasua, esaten dabe bakarrik bi, eta bi ateratzearen probabilidadea bat zeiren. Bueno, espero dut argi geratu izana, bale? Venga, agur!